Martilak pixki, antzerkira. Adi teixiri, oso ondo, venga ba. Aditzen
Vale, venga, Zer erabakitzen naiz. Nagusi. Etxean batea pentsatu du. También es muy importante. Horrelako? Horregatik emango ditu altari bat. Altari egoiten gizonak bat. Eta egoin horrea eta horrea egiten. Arre. Zer esaten diozu nagusian? Etxerik bat esan. Tocar tu señora,
Ara, pasaren gara. Pasatzea pentsatu zuen. Grazie.
Etxera itzultzea pentsatu zuen. Ostatu batean lo eretzu. Eta baina atera jozu behar beste gauza, Ariane? Barkatu, venga, etxeaina. Venga, deitu familien. Deitu familikoei, venga.
Hori da, ulertu zute ipuia? Uste xamarra izan da, ezta? Ez? Datorren urtean zein egongo da 5 urte